Beste habitante ere zegoen orduan ez Guaibarren, da guk ez autu dugu. Biri iru kotxe ez autu dugu zel Guaibarren guk, eh? Eta begiratzen duzen ere balkoetik horra aurrera? Eta lehen ikusi bazindu lehengo fatxadi horkua. Esango zen duke. Hau, totalmente aldatu da. Hemen alboko etxea, zan del Duque de Granada. Bai. La casa del Duque de Granada. Horra zen da Rosa Txokalia. Horra zen da Rosa Txokalia. La casa del Duque de Granada. Eta beti gizan da Duque horrena. Bai. Bueno, gero saldu zaban da, zirian. Baina, hoi dela urte gitzin de betxe hori. Zer bat urte? Dietzi. Diez, zeran diez. Amarra erztiz. Zer nabe, bota eta berre zein? Ba, ziero bota eta berre zein. Ziero bota? Ziero bota. Hauna galizierak ere ziero bota eta daude. Eta berre zein da. Hemen hori ez aurrenko betxe. Hemen zegoen etxe zuri. Bai, baina handero eta jarri. Bai, bai, geruo, baina hori, baina guk ezautu dugu horre danak. Ezautu dugu zetxe eta ezautu dugu artetxe. Danak bazarra zen. Bakin ez deko zer, hau nungu. Torria, gero hemen tailarrak inzitxuen, etxe bazarra zen bitxertian. Makina herramienta, eh? Hori uki duela algo ibarreke, eh? Hori traizio hori, eh? Armia baino dena? Armia gabilondo bakarrikan. Beste ustiek makina herramienta. Lehenengo, hemen indar handitxe hartu zegoena gero, zan estartai ezen horro. Sigma gero. Sigma gero. Bai. Rekordatzen ez gerra denporan, eh? Kainona zuek eta eunduko bilurra hemen jentiak. Gerria oso mobidu izen zen. Guri bombardeuak inetxia eibartikan egon zen ona bombardeua. Korria plazatik egon uste dut izete ziola gauzak. Elizara juten ginen. Bai. Eliza espixi. Gauzatera. Elizan, onpantorre parian, hor erdixan, zakuak, bai. Ondarrak egin zakuak egin zituen, da haren aspira. Bi kapitanen pasadizu ba bi aldetari eraztia, Garzi Hernandez esposatu ba galozan mutigaztia. Gura zueri kostatze zait, zeme errakaztia, gero horrela tirozia ziori da gauza tristia. Guri tokakoakun gainera, gerria amaitzen baina, da orduan eskolara sartzen ginean nien, oza, gelara sartu baino lehenago, atia zabaldu, ba, Arriba Franco. Izan bian gendun, Arriba Franco, Arriba Mola, Viva España, lauro bost itzaldi derri hor. Claro, hemen danak ezagutzen dabe, laikastola de Lorito esate ginen, aurrez aurrez eguan sozietatea, Lorito bat zeuken. Urtietan eukizuen loritua, atletismo eroztak ez, bai. Eta antxe frentien geukan, San Francisco kaletik, da lehenengo pisua. Lehenengo partidu futbola, inuretan, lehenunen. Eibarren diru asko, jendia ugari, baina ezin irabazi, elgoi bartarreri. Hoi zan kantzioa, kan fulian zu. Hoi gatetxe zuen, elgoi bartarrak, ez da? Eh? Hoi, elgoi bartarrak. Hombre! Haur amaitxu eta bostetan plazan, bandia, musikia. Junta kuadrilia, bueno, lau lagun ginen, juntatzen ginen, Gero kontua, gero berue ezerak, eta kalera. Musikan, bueltan bateo eman, eta iluntzen zaban inguruan etxera.